Eibarrera itzuli da liburu azoka. Joan den ostiraletik eta azaroak 17 arte Untzaga Plaza hiriko jarduera literario eta kulturalaren erdigunea izango da. Literaturari eta kulturari eskainitako 13 estandekin, 35. edizio honen helburua adin guztietako eibartarrengan irakurzaletasuna sustatzea da. Azoka egunetan zehar, euskarazko zein gaztelaniazko argitalpen nobedadeak eta mota guztietako irakurleentzako genero eta gai ugari aurki ditzakete bisitariek. Horrek esan nahi du behintzat liburua, aisialdirako, erreflexiorako, espiritu kritiko bat izateko baliogarria dela, eta sarritan behar bada, holako aparagailuak edo iPad eta beste mobilen aurrean liburuak eutsi egiten deutso, eta zentzu horretan, bai, gure produkzio aldetik, estatu mailan laurogeita piku mila urtero, 92.000 eta piku liburu barri plazatzen dira, Euskal Erkidegoan bakarrik 3.500 liburu, haietatik erdiak, 49%, euskarazkoak ditugu. Esan behar da, sormena handia daukagula, eta gero publikoak erantzun behar diola. Postuak zabalik daude astelehenetik igandera, 11etatik ordu 2etara eta 5etatik 8:30etara, plaza irakurleentzako topagunea bihurtuz. Aurtengo edizioko albiste nabarmenetakoa udalaren estandean egongo da, Araceli Bono idazle eibartarra bertan egongo baita. Egileak bere azken bi poesia lanak aurkeztuko ditu. Entre mis tacones, 12 euroan salgai, eta Confesiones de Otoño, 14 euroan salgai. Gai intimoak eta pertsonalak jorratzen dituzte bi liburu hauek. Erein, Jakinbide, El mundo de los minilibros, Kalebook, Artia, Arbola, Aritza Bipiliki eta Iñaki. Egun hauetan zehar inguruko argitaletxe eta liburu-denda garrantzitsuenetako batzu daude Untzaga plazan, publikoari beren proposamen editorialak eskainiz. Gabonak segiduan datoz, orduan aukera aproposena da, oso interesgarria da, opariak eta erosteko, eta, bueno, eta beti, liburu hori esan beharra daukat, beti dala opari ona liburu bat edukitzea, ezta? Literatura eskaintza osatuz, azokarekin batera itsasoa eta literatura eta kantuetan erakusketak antolatu dira. Horrela, bertaratzen direnei esperientzia artistiko osoa eskaintzen zaie, literatura, artea eta musika espazio berean uztartuz.